Eguardion Joseba, ongi etorri zautza, zure herria. Gure txokoa jatetxea etorri zate, ni Elena naiz. Guazen. Gu 2003an hasi ginen hemen, Jose errezeta induen gure mutila eta ni bilogea bazkidek. Eta gure tratua klientelakin, gure egunerokotasunean, produktuan bilak eta hoi mimua, nik uste diala berezti gaitunak. Gure sukaldaritza da, sukaldaritza tradizionala, baina oso oinarrituta produktuan eta sasoiko produktuan batez ere. Eta Jose da pertsona bat asko aspertzen zaiguna betiko platerak egiten, orduan merkatura jun eta osagai berriak, arrai berriak, berdurak, beti ezberdinak behantzako da gasolina. Gure bezeruak mundu guztitik datoz, baina gehien bat hemen inguruko jendia. Gure inguruneko Gipuzkoako jendia egun pasa Barnek aldetik etortzena, Naparro aldetik, eta hemen Azpeiti eta ingurun aldetikan etortze zaigun jende asko. Bauain Jose Marik arrai gorri sopa preparatu gizue, ez tamuk eta eharki preparatzeko. Eta hortako osagaiak hemen dazkat, eta bizatitan ingo dugu. Aurren ingo dugu salda hon bat, jo arrai sopa hon ateratzeko. Arrai gorria da, arrai hau. Hau da arrai bat, hemen urte osoan harrapatzen dana. Eta Joseba gainera seguru ondo akila, zebakit beha arrantzale amorratu dela, eta olakua seguru bat baino gehiago harrapatu dula. Eta niretzako arrai hau sopaiteko da, daun arraik onena. Osagaiak hemen daude. Saldaiteko erabiliko dugu asenaioa, tipula eta porrua. Eta buruak eta salak eta dena gordetzeko salda egiteko. Ardo txuri pixkat, olioa eta ura. Lehenengo pausua litzateke lapia zutan jarri eta botako diogu olio pixkat, berdurak botako dizkiogu eta berdurak ondo potxatuko ditugu. Berdura potxatuta dago eta bain ardo txuria botako diogu. Pixkat reduzitzen laga ardo txuria, botako diogu buruak eta ezurrak. Gero ura bota, tapatu eta ordu laurdentxo bat da gairakiten, nahikoa da. Ni hasi nintzen sukaldaritzan 21 urtekin. Aurren hasi nintzen itxasuan lanian. Nik eskola goizo laganun, itxasuan egon nintzen denbora bat, baina kriston gogorra zen garai haietan. Da igeltzero hasi nintzen lanen, da ja soldauzka juteko gara jaliatu zen. Eta soldauzkatik etorri nintzen nian pentsatu nuen, ofizio bat inberdet. Sukaldia gustatzen egiten da junitzen Donostira, Txoko el Gourmet. Akademi txiki bazan, eta hortik anateatzen nintzanean, arratzaldeko zazpitan, juten nintzen argina noa, lanea. Eta kriston ondo pasatzen nuen. Eta oroitzapen kriston politak. Eta Josebanak ere bai, txikitan debetian nola ibiltzen gure tarteen ohilarrak zuritzen, eta gauian ama bere bila. Oia juteko, ikastola juteko aurrungo egunen. Beno, salda hon bat prestatu dugu, eta oain, bigarren zatirako osagaiak aurkeztuko ditugu, baratxurila, tomate naturala, piperrautza, koniaka, gatza, hogei txigortua eta bukatzeko arraina. Lehenbiziko gauza ingo dugu, kasuela zutan jarri, olio pixka bota eta batxuia. Batxuia pixka tantzan azteanean, tomatia botako jo. Tomate hoia pixka titanean, piperrautza eta koniaka. Ondoren hogei txigortua botako jo, ondo naztuko dugu dena. Bueno, hemen dakau prestatu deun arrai salda, eta hogei jai botako jo. 10 minutu utzi, hogeiak txupatzia ondo salda, eta gero batidorakin emango jo, eta azken momentuan, arraia bota eta sua itzaldu. Ja bere beruakin arraia iningo data. Beno, hemen dugu gure arraigorri sopa, eta espero gustatzia, eta, eskumina Joseba eta Arginano famili guztia, eta hemen gure txokoan zuen zai gaude, dano zai. Amor! Eskerrik asko, aio! Biba zuek oso ondo pare gure txokoa, de jatetxe bat zautzan gorenekoa, puntxakua, eta ez kale iten. Area juten baiz bazkaltzea, ez kale ingo. Eta arraigorri hori, ze harra dan, esan deken bezala, noiz harrapatu izkiat olakuak, eta galanta gaina, eta ze harraituken, ateatzeituken nien itxasotikan, ze kolore dakaen gorrilla, egalak urdinak, dituk oso espektakularra dituk. Eta
eta goxuak ebai. Gero burua sekatekola, eta ikutze jok burua, eta harrila bezala seka. Bai, Gor-gorra, baino oso narrezeta, eta probatzea jungun hau hori, ez dia probatu horrea beti txuleta eta arroa joa jatea juten hau, eta hurrena sopita hori jamerko jo. Arrantzan ibiltza izordun. Arrantzalia nago, bai, amorratua.